etorri, eta gaur egin ongo dira, batzuk ezagutuko dituzue, baina bera, Manuel Sorondo da, Uxue eta Oianen aitona, Xabier Garmendia da Markelen aita, eta Ana Urioste da, zuek ezagutzen ez dezuten nume batena, baina oktogonoko gelan, lau urteko gelan dagoen Ibaien ama da, bai? Eta zertarako etorri dian, galdetuko diozute zuen buruei, ez? Zertarako etorri dira gaur gure gana? Ba, gure gana etorri dira, Martuteneko historia kontatuko digute, eta historia kontatzen diguten, enean ere bai, kontatuko digute, ikastola zergatik sortu zen, nola sortu zen, ikastolan ze ondo pasatzen zuten, bai? Eta gero ikusiko ditugu ere argazkietan, ba, jongo gai ikusten garai baten nola zan Martutene, gero, Xabier ikasle izan zan garaiko argazki batzuko dira, argazki zan batzu, baina ikasle izan zanekoa, eta gero godia zuen argazkiak ere garaia oraingo garaikoan, bai? Eta gero, ere, Ana kontatuko digu, Ana etorri hemen ez da jaio Ana. Ana jaio zen beste herri batean, bai? Herri hori zuek asmatu beharko zuek gero zein da. Baina Ana erabaki du Martutenera bera amaran bizitza, ezta? Amaran bizitzea, Donostira etortzea bizitzea, baina horrekin batera gure altxorragan, zer ikasiko zuen gure altxorragana? Euskera ikasiko, bai? Eta kontatuko digu, berak zerbatikan iruditzen zaien importantean euskera ikastea, eta zer izan da menetzat Donostira etortzea, bai? Bale? Orduan, hasiko da, Manuel Sorondo hasiko da, kontatzen bere garaia, nolakoa izan zen, eta pixkat bere garaia sartuko gaitu, bai? Eskatuko dizuguna da, lasai egotea eta entzuten, bai? Ados? Bai, aurre. Zer modelekutan... Zer modelekutan dimotako jendien zatezak. Baserritarrak eta kaletarrak. Orduan baserritarrak gehienak euskeraz egiten zuten. Baina kaletarrak danak ez. Orduan, hemen Martuteneko joera zan, loi bat zegoen kuartel batzuk. Eta orko militarrak, den biziziran batzuk bat. Eta, bueno, kalean egitezan euskera, ez zeo dibakatu da, baina egitezan nola bai. Eta, orduan, kalean euskaldunak bizi ginen, eta eraldunak ere, eta orduan, egin zuten etxe berri batzuk. Eta horrezan jende asko, kanpoko jendea, Nafarrotik, Donostiatik, Extremadurtik, jende asko. Orduan nintzen, erderak indarra hartu, eta gure euskeretzan, eskemat gutxi. Orduan, horren buruz, biharra zan zerbait egitea. Eta hasi zena, Ana eta hemen, gauzak nintzen. Horretekin, pentsatu zuen, euskera horretu inbiartzara, eta jatetan jendia, eta lokal batzuk eta ziren, euskera nintzen. Orduan, eskolandiekin egintzen izabit indartu, eta, bueno, gauza dugu, ikastola galdea da, zuen ikastola ikastola, eta kalean, etxetan, eta euskera egitea. Eta, zu, Manuel, garaiotakoa zea, edo, ez? Zure... Hau? Hau? Bai, hau espetik. Baina hola zen Martutene batean, ez da? Egire gutxi zeuden, ez da? Gutxi hori dena zagutan. Arrekoa, lehenengo jarrikoa, arrekoa horren horretu mazta horretu. Hauxe? Hau zer da, botazuten etxean? Hori alio bide ikastola. Hori izan? Hori da ikastola? Hori ez da ikastola? Bai, ikastola. Horren horrean bete etxe bat ziren. Den ikastola. Denoko ikastola bila. Bai, ez? Beraz edo hori ezan, denoko ikastola, Hor hasi zian ikastola zita.
familia bat. Erori da urrea. Begira martutenen garai batean, hortakiz aurkute izangoan zehazki, baina irakurtzen zute goian, zerratzen dut? Parke bat zan. Begira nola duten jantzita. Dotorea benetan, dotorea zan, martutenen garai batean, oso jende, etxeak eta oso dotoria ditu. Donostia saldu nintzen, irakurtzaldeako etxean, leku gurtingen antzitean, etxeekin jarri. Gaurko irakurtzen hemen leku bat, egin asko handikan badago eskutik, hor jatokin gainean badago bat, gero Marquesan etxea badago, gero hor itxinako txiak, hor zegoen mila bat hori izan, Konsul Frantzian San Sebastián. Atzean zegoen ikastola bat. Gero zegoen taller bat egin. Bila asko zeuden, eta ikuten batzute hor Bilaroko Marian, Bilona. Hor badaude beste bi bila eder. Horiek denbora bat egotia. Normalien, martuten ezan ahalduna edo. Nahi zuten jendia ekarri, baina ez zuen. Nio bila asko eta bintzian. Bai. Eta hori bila. Ibai ez da. Begira, zer tratatuko zan argazki hortan? Guretzat ere ezaguna dira, ez da? Garai hartan ere bat irudi ziala, ez? Eta hau zer da? Baina, nola ditzen zan hau? Tranbia. Eta tranbian zetortzen zian normalian martutenean. Zekan tranbia izan da, martutene importantia izango zan, ez da? Bai, hemen gotidea, tranbiak begitut esan, gero iria zeharkatu, iria zeharkatu hor basarri gorrian parian hor ikutzatu, pasea leku horien goizan tranbian iria. Bai, kontu zuen bezala, atzian da, beste bauri txiki bat, hau zentre martutea zehar basarretara. Hemen, basarretara ikutzen ziren, basarretu gauzakik, eta behar hemen martutean, da handi Bilonan da ezak, txestera kastikon baziak, eta hemen martetxetu. Horre ematen zuten? Hori gute horrean número 21. Número 21 izan bat? Ez dakitot. Txiki izan número 21, pero esan, luze bat, guazan número 11. Izan nire honaitik, nola frenu bat tranpila ukan, frenu bat giarrian, zeukan, zegoen ima, makina, elitzak. Zino zen, beste tranpila batzuk txapa ukan, txapki egin dago, eguer duzulezia. Begira, beste azkera ikusteko aukera dago benetan. Nola jaztezian, uste dezuen, eta gai baten. Ze dotore jaztezian, ez da? Soen ropa berezia zan, ez da? Hori izango da parkerako sarrera, ez? Hori doazteko. Ja, hori ez horreziak lanbideak elektrikoa ziren. Nango barri zara. Eko barri zara. Hau da, garaibateko parrokizarra, eta hori da ikastola, garaibateko ikastola. Ez dauka gurearen antza, ez da? Orduan, hasierakoa da, Bueno, hasi ere Elizan izan zen. Elizan izan zen, Elizan ja... Ez hori loialako enagiz, orduan guk aurre eskola egin denun loialako elizak ezutako lokal bat. Anaia egin da zuzen, nagoezian goratzeko garaitzuriek, eta nahi esaten dut aurre eskola guztia irurteak han egin zitula.
Nik uste urte bakarra indula bertan, eta ja lautekin, etorri nintzala ikastola horretan. Ja ikastola da. Horren Elizabeth Aldemean zero txion dukat, eta horre ikastola esan duzan, nire biziko horrez. Pesatzen, auzo bakoitzeko agendia gozala bere aurreskola ingo zula bere ikastola. Ergobiko gehiago zuten ergobin, astigarrakan... Ez, astigarrakoak ergobin. Ergobin. Eta ikastola zer sortu zen? Zein zan arrazoia ikastola sortzeko? Ikastola sortzeko arrazoia, beak egin dugu baina gure gurasoak sortu zuten. Biarra zan da, handik jendia zerron, batzutan gara, batzutan da andamizare, gainera jenizko ligoretan, ez hori, irakaslean dituzu, batziak batzuk, dudatik bestiak ez. Nola baite, hogei nintzabit erakusteko eta azkera zeharko dira. Euskera ondo egin, eta handik aurrea, kuenta batzuk. Baina beharra izan zen euskera nola bai, sustatzea eta... Beak esan dakoaren aritik, ez? Garai baten, hau euskalduna guazan, hori esan dugu gainak, nola bai, gehitxo ergaldu izan, ez da? Orduan, gure garaian, zara derako, nire etxian, guraso ziren eraikinean, zazpitizkoa zan, eta pisoak zen lau bate, hogeita 8 paniko izin ginen, eta horretatik lau bakarra ginen euskalduna. Orduan, betxa segidua gendukan, etxepera, ginen jolastera, eta ez zuzen, badokat bitxikeria bat, eta baina gano ondo biltzatu da buruak. Ben, etxe ginean egon eta milok, eta aquí vienen los vascos, esan zioten. Inguruan bizi ziren butikuak. Eta hori ez zer ukaro. Zuek esate baskoa, zuek bertatzen esate ez. Arduan horrek diagoten zigun nolabait ere, berezketa bat, ez? Ez zona ez txarra, baina, berezketa bat. Gu, sentitzen ginen, komunidade bateko partaide bezala. Eta orduan euskera guretzako izan, ezta? Horrekteko berezketarako cosa, ezta? Eta, jarraituko edo. Gero, umearoarekin ari naizela, gogoan dut nola, gure aitak, batez ere, amake bai, baina herrita honi egiten zizkuitela, semea goi, anaia begoi, erderaz hitz egiten genulako. Eta egun, semiak ere jasote ditu herrita, gero ja, gaztaruan, nola bai, euskara beste dimentsio bat hartzen du, askoan euskaltzaletu egin nintzen, dineu. Euskaltzaletzea zer da? Euskaraz bizitzea. Euskaraz bizitzea zer da? Alderetan, euskaraz egitea, bai? Euskaraz irakurtzea, euskarazko liburua, euskara musika entzutea, bai? Eta horren ari da, unibertsitatean nengoela, enpresa ikasketak egiten, eskinen zidaten, euskara irakasteko helduei. Eta alas esatu nintzen aikan, eta horren ikak jarraitzen dut. Eta zer da aika? Aika da euskaltegi sare bat, Euskal Herri guztian dagoena, eta bertan egiten duguna da euskaraz ez dakiten helduei irakutsi euskara. Adibidez, gure amatxo eta itatxo batzuk esabain eta zeurazki, zuen gure esatako batzuk, apago ziren euskaltegi gabetzio. Eta, orduan, gaztaroan ja, euskara da bizitzeko modu bat. Bizi modu bat da, horre lanbidea da, baina aparte bizitzeko modu bat, ezta? Eta orain helduaroan, euskara da etorkizuna, zuek zate etorkizuna, ezta? Gure etxea marke, eta beste etxeetan bazuen. Baina, etorkizuna, alertetikan txarrokeduzuna da, gero eta euskalduna dagoelako, baina kezka iturri ere bada, izan ere, nik alean erdenazko entzuten den. Orduan saiatu beharko duke, gehiago erabiltzen. Eta, adibidez, ikastola sortu zen duten giro zenbat famili sortu zuten ikastola. Hasierako giroa zein zen ikastola, zuek ikastola bezala ere, ikastolan gurasoak nola
Igual, gurasoen parte hartzea handia zegoen, ikastolaren sorrera horretan, gurasoei esker sortu zen ikastola... Bai, guk hori bizitu dugu, ez da, eta... Ez dakat recuerdo gehiagirik ere, baina Loia Konfesetan esate baterako gure guraso batek guztietako lokalean prestatu zuten olako txosna bat, eta afariak eta otorduak ematen zituzten, kamisetak saltzen zituzten, alegia saiatzen ziren, dirua ateratzen ikastola sortzeko. Horrekin daukat bitxiperi bat, motocross bat egiten zen ere bai. Dirua ateratzeko. Azken batean, lehen esan dakoa, aitak herrita egiten zigun, euskara ikastola bidatzen zain ustegu, euskaraz egin ezazuen, eta erberazkan izatea. Nola ere, alegin bat suposatzen ziren gurasoei gu ikastola bidatzea, zergatik garestia guaztelako. Erberaz ikastea, erberaz guazen, euskaraz ikastea. Esan nahi nuke, hola hemen pasazio bezala, ikastola egiteko garaia. Guk bizigiak Hernani da bizitzen. Hor ere, nire zenia zeukan, zanean bost urte eta ordu zegoen ikastola bakarra, ikastola gunea. Baina ondo jentia nahi zuen nola baite beste ikastola. Eta hasi gero leheniziko lanak, izan, emerezi honek, gitarretan. Eta udaletxeei eskatu genion lekua, eta eman ziguten, lehenko ambulatorio esaran aurrian, itzian, hau da, bienak ustu, guabertu behitu, dantzatu ginen, emerezi honek. Hasi zian, handelio da Josa berdinera, handetan hemen dara baiten, norbaiten egin gauza, jarri altan lekuan da ideaz, baina hasi bideako. Hori kontatzen agutzan ere bai, zure kontatuko zuzun, ez da? Kontatzen egunean. Baina horrekoan kontatzen ziren agutzanek, ikastolan hasi zanean, ikastolan zen pixu bat. Eta berak oraindik ez zuzkan irakasle ikasketak egin, eta ordu egiten zuen lana, eta ikasi egiten zuera berean. Eta zeukan taldetxo bat, hor pixu batean hasi zen, eta politikoliki, untzan, handitzen, jendere iago animatu zen euskaraz ikastera, eta beira ez, gaur egun beira ze ikastola daukagun ez, baina hasieran saiakera handia zan, gogorat, agurtzanek komentatzen zuen egin dugunean, gaur egun ez digute usten, baina garai hartan, non txiki bat alaba jaiotzen zaiola, edo semea, ez dakit, itakoak, eta eramaten zule ikastolara, berak lanean egon alizateko, bai? Bera irakasle lanetan egon alizateko, eramaten zuen umea dantxo ukitzen zuen, lagotzen bitartean, da besterak titia ematen zion, da berriro, orduan pentsa zegoeratan hasi zian, ikastolat, jende askorien lanari eskiak ez da, eta bereziki familiek egindako lan handia izan zen, ez da. Eta gero, Xabier izan zen, ikastolako ikasle. Manuelek eta sortu zituzten ikastola, eta Xabier izan zen ikasle. Eta gainera, gu pasagera, hainbat egoitzatatik. Ez zuen bezala, ez zuen hemen hasi, ikastola txikian, gero ora pasazate, eta prozesu guztia hemen bertan egingo duzue. Batzutan beko pisuan, erogoituan, ez da izan zuzkian, eta baina, ez lehen oso bezala, ni hasi nintzen Elizak bizitako lokal batian, gero pasa nintzen, hor ikusiko dugun edo lan ikusi dugun, bila batera, bila hori ere txikiak geratu zitzaigun, ze jende asko guten ginean, gero eta belaunaldi gehiago, txomietik, loiolatik, astiagatik, martuten diretatik, ergoitik, eta bila horren onduan, frontoen badago, pilotaleku bat, eta hor, pilotaleku gainean, eraiki zituzten gela batzuk. Oso ikastola bitxia. Azkar, eskeiera batzuk, garaikotzeko, oso politia garaikotzen. Eta, hori horretikan, hor dago, eta ikus dezakezue. Osea, behin, subi berriak hartzen denean, eta txango bat egiten dezuen, gukua ikustera. Eta,
nik hemen Matutenen bukatu nuen bosgarren mailan, baina bosgarren maila egitera joan ginen beste egoitza batera, Agustinosetara. Agustinosetan orduan magazak utzi zegoen. Zegoena, usatzen, no? Bai. Olasleko bat egiten, no? Olasleko bat egiten. Bai. Eta hau da, zen genuzkan bi futbol zela jaundi, Kristoro lekua. Hoxe. Hori da. Ongi esan, Bai. Ongi espergotik hasi. Gerora horrek egon da lanbide heziketa. Hori da, hor dago mugitzen dago. Izan zen. Gaia usten aitzindaria, euskera zen. Eta, behin bosgarren maila bukatuta, Martutenetik joaten ginen Barandiara lizeora. Eta egiten genuen, 6. maila, 7. 8. Unibertsitatea arte, 17-8 urte bete arte, hantxe izaten ginen. Eta elkartzen ginen, ez bakarrik Martuteneko jendea, baizik eta Antiguatik Jakintza ikastolatuak, Aldezarretik Horixe ikastolatik, ziren, Rosetik Zurera ikastolakoak, eta Amaratik ikasbidekoak. Beste, bakarren batera asko zen. Inoratik egoko ziren, noski. Halaxi. Eta hauek, izango dira, atzki hauek, nuko beharko da handiak batizuek? Hori da parrokiadoak. Hori nik uste dara Martuteneko Eliza. Eliza, bai. Bai. Eta bestea da jangela, Astigarra akuzako da. Autobusa ere ez da, Leandroren autobusa. Begira nola tertzioa horrakotzen, Izaten bazen boste baino zosta arraziak. Guro jadaki Martutenera autobusez etortzen ginen, bai. Orduan ez geruka jangelarik, orduan, etortzen ginen goizez, goizeko saioa bukatu, autobus hartu eta bezala etxera, bazkaldu eta bezala autobus hartu eta ratxaldean etortzen ginen. Oran biak horiek guztiak egin ditu. Hasi ginean, Leandroren autobus hortan, ikastolakoak sartzen zian azkeneko bi asientoetan, luzeak eta bi aurrekoak. Eta gero monjekin konpartitzen edun. Eta pizkanaka, junginan monjari lekoak entzen, eta ja Leandro gure zerbitzua egiten zuen, eta beste bat monjekin. Beraiek ez duten erabiltzen plastiko kajak, ez da? Zer di hauek? Testuak, ez da? Eta ikusten duzue beraiek ere, bat zetuztela jolasak, ez da? Eta begira ere, ez da? Beste joka jolasa, ez? Bai, gure garaian ez zegoen gaur egun bezala, zuek dauzkazue eskolaz kanpoko ekintzak, eskola kirola eta horrako gazak orduan ez dagoen ezarrek. Eskola kasuen judo, musika, gimnasia akrobatikoa, ez dakizen barra osako zamordu, ez da. Gure garaian ez dagoen ezer. Gu behin ikaskola bukatuta, apakera batek gineko laskoetan. Italean ez da. Balean ez da. Qué suerte esaten zen. Bai. Qué suerte. Felicidad, Maietan esibita. Orduan, garai hortan, irakasten irakurtzen, modu berezi batean, eta zan, letra bakoitzak zeukan zeinu bat. A zan horrela, gogoratzen dut, eta horrela hori izango da lehenengo maila, edo horrela guztien lehenengo maila, eta Astigarra gana. Astigarra gara sartu berria ginela, oraindik obra egin gabe eta zen. Hori berritzatzea zen. Hombre, ermitan. Hemen sartuan Eta desgastetan.
Hau zein da irakaslea? Malu, ez? Malu izango da. Malu zuek ez duzute zagutzen, baina astera rabakoa da. Eta hemen platuan edo gudira ez da? Bai, hori da. Musikan. Musikan. Hau ere malu. Malu, gitarrarekin. Orain ez bezala, hau ze jaialdi da? Eta orain ez dugu ospatzen, baina zuen garaien txekerak igual bai ez da? Ez ez dugu guan. Baina hori bai da ez, galdera jaztea. Aurrean dagoena Agirre Zola da. Bertsolaria. Guala ni baino gazteago. Eta hor, bezala ere gabonak ez, gabonetan, kantuan Ni hemeneko bat duke, hau nire taldia, baina ez nahi zaberi nunbait gaixo egon zen. Gaixotia nintzen, bat zuetan da, gaixoiatia. Baina, irakastea zauzun ez da, Mari Carmen. Ba, nire irakastea izan zen, nire tutorea. Betxa, xoekaren irakastea izan zen. Eta Maria da, eta hori izan zen, ikastola, Arantzazukoa maila, ez dakit nola esan, legalizatu zanean, bere izan zen lehenengo irakaslea, bere tituloarekin irikizan ikastola. Den bat zeuden, beste irakasle batzuk, baina Santo Tomas, izan Santo Tomaseko tituloarekin funtzionatzen zuten. Eta Maria ergobitik ekarri zuen. Handi gora zaren Maria Marizan, guztiak, horretik az. Bai. Etxer batuko baino zuen konfinan baita konplabatu gare bat. Bai. Eta umiak zuten baloia bota. Baloia, umea. Bai. Batzutan txaloparin ikuntzen dira. Txalopa, imaira junta baloia, txalopa, baloia bildu, umeri eman, eta gauzer, bota itazutena, niguteko berriz. Eta hori zu txalopa zenenkan. Azpilo da zeo. Azieran. Bai, gogoratzen nahi. Zuna dezute zeiten zuen, Manuelek, ikusten dugu pixkabuia eta denak entzun duzu esan, oso polite esan. Gauzatxe bat, baloia botatzen zuten, eta Manuelek zekan txalupa bat, eta askotan nora erortzen zen. Segon, gure taldetea zero ikita, zer erratik. Bai, takio saria. Hau zuten, sare gaindikan boleia bota gure lekua, hortzaper funtzien legorrez, bestetan uretan. Eta nituten izan, ez dizan oskara hon, uretara erortzen zenean, Manuelek esatzen. Ibai hortan, subitan dagoen parian hortxea. Hortxe baloia errili, gainean baloia batzutan, Maria gora esanean, gora potesatu Maria Carmen deraldea. Eta esupekin hartu, dildo. Zek? Bizka bat dago, laiaren aitatxo, argazki horretan. Beko filan, jersei deixa daukana. Azita laugarrena. Bai. Hori da, laiaren aitatxo. Azira. Gaso pila, bai. Eraikuntza hori ja, ezagunak egiten azten seksualea. Lehen ikusi dugun bila bazar horretan bilatika, pasatu diaia, ikastola ontarra, bai? Ikusten duzu bezala, ikastola ezberdinak, eraikuntza ezberdinak pasatzen duzten, gu batean egoten gara, autogonoan eta hemen, baina beraiek pasatzen
Bera gendun orduan zinta horietako bat, musikakin, eta hor, kaseta, eta horiek ari dira grabatzen, orain ikasten ari dira abestia. Abesti bat egin da, 25. urteko abesti egin da ikasten, euskara egunean, abesteko ez da. Hori dira, hori dira grabatzen, baina da pixka bat entzuten durantzeko berriro, bai? Hemen jarriko dut, eta orain, Ana Urioz eta Ibaien amatxo, ikastoak hauen ume baten amak, ere itzorengo dugu lehen bizera bezala, eta bereak, bai, Euskal Herria etorrean bizitzera eta Donostira etorrean bizitzera, ikusi du, hemen badagoela, hizkuntza bat, bai? Eta hizkuntza hori ikasi ditu. Baina horren esmatu bat ezitez, nondik dagoen. Itze egingo pixka bat nire hizkuntzan, bale? Eta zuek asmatu behar dezue, hendik bale? Em dic Ana i no vaig néixer aquí, no soc basca. Catalana. Osondo, hori Catalana Ana dut izena, eta bueno, hori, euskera, bueno, jaio nintzen herri txiki batean, Katalunian, eta gero nintzen Bartzelonara ikastera, unibertsitatera, eta hor ezagutu nun mutil bat. Eta mutila euskalduna zan, hemengoa zan, Donostiarra. Eta nire bikotea da, orain, eta berari esker, hasi nintzen euskera ikasten, hor Bartzelonan. 5 urte egon nintzen ikasten, ze oso hizkuntza zaila da, eta oso polita ere bai. Eta zer gehiago, hori, egon nintzen Bartzelonan ikasten, eta nire klasea, katalana pila zeuden, baina ez bakarrik katalanak, zegoen ere venezolano bat ikasten euskera. Ni? Luis. Bai, venezuelakoa. Eta japoniar bat.
Badakizu nola zan Japoniar izena? Yoshi. Eta hori Yoshi ere oso ondo hitz egiten zuen euskeraz. Eta katalana ere hitz egiten zuen. Eta txinoa? Txinoa ez, japoniarra. Eta? Ez daki! Aktoreak zan. Hori bai. Ipuin kontalaria zan ere Yoshi, eta egun batean iaz egon zan Hernanin edo, bueno, hemengo herri batean, eta nik nintzen ikustera, zen gainera aspaldin ez genula ikusten, eta ipuin bat kontatu zuen euskeraz. Eta hori, eta ez dakit, orain dakat seme bat, 4 urteko seme bat, eta hitz egiten du euskeraz, ere bai, itarekin hitz egiten du euskeraz, nerekin hitz egiten du katalanez, eta hori nire etxean, 3 hizkuntza hitz egiten ditugu normalean, erdera euskera eta katalana, dana horan astuta. Eta ingelesera, bai? Eta ingelesera. Pizka bat informazio bila edo izan zen duten sorpresa bat, ez? Nola? Hemengo bai, onara. Bai. Pankarta bat genuen. Bai. Gainera, bai. Etorri nintzen, eta kasualitat, lehenengo aldia ikastolara, eta batean ikusten dut sarreran, benvinguts. Eta nifri bat nun, eta zergatik hartzen da hemen benvinguts. Badakizu zer da benvinguts? Ongi etorri. Bera nola katalana zan ikusten pentsatzu zula. Zeretzat. Ze atsegina dira ikastola. Zer egin duten niretzat. Baina zergatik zegoen hori. Porque zeren garen mailan egiten da interkambio bat eta justo zegoen interkambio bat eta jaratzakate hori da, ez zala nire gatik. Ez ondo. Eta ez dakit, galderak zuen edo? Galdera iba zuen, Manueletzat, Xabiaretzat, Anaretzat, kuriosidadetik, zerbait gehiago jakin nahiak. A ver. Pila bat, 36. Wow. Galdera bat egiten ari da, ez dugu aukerarik egiteko. Zure bi kontatu bat katalanian. Bai, ere bai. Ze ikasizun karrera, arkitektura ikasizun, eta ikasizun Bartzelonan. Orduan unibertsitatean, irakasleek, hitz egiten katalanez, eta bai, ulertzen du eta hitz egiten du, bai. Nik Manuelen egin nahi galdera bat. Manuel, ikastola sortzeko, lan asko eta burua uste handiak izan zen dituzte, seguru nago. Baina, satisfazio edo portasun punto bat ere asko zenuten, ez da? Baina, egin genuen. Zan lan egin da, egin gala bat, handi bat, eta dugu zegoen kursatuta. Hortza egin batzuk, eta lan egin du.
soan ikusten dut, berriko. Gero mantzuten, Hernanin goien, Txaskuruko baserrien goien, zegoen lokal bat zeak, Hernanin bat. Hane mantzuten etxokua. Goin genuen modatu. Mundu horrek jakarri, galeken bajarri, hankartzezian derrot duten. Gapute ziren eudero. Hernanin dikan plazak jatea, lagunde gapute zahar bidez, zean itxasun zuten. Antxe goien dago bat. Eta asko egin du. Bai, zuen lanak lanetik atera eta ikastolara, eta larun bat eta igandetan lanera ikastolara. Gaur egun ezakitzen. Akaso ez du organizazioa. Guk gero eman txikuten argatzu, zegoetan. Eta gero eman txikut katanka, ernatzen ziren, barri bat ziren. Lehen, xalan presionatua lekua, Sanpaipador, antzen zai honi bat, gatizka, egin zuten etxetetek. Eta utaretxak gaiztona eskoatza. Eskoariek egin zuten gutxitu eta kaskarri, eta zuten azuztu, eta guri mantzikute gorezia. Eta horra jungera, ez da, enetika, kandik honek, eta bernatzen. Azkeriko, barroita ikusten honek, besotea, festa eskola. Bai, ikastoren. Horrek mantzikute eta izu horrek ere egin dut goitu ikastola. Demorama aprender dizuten errutamen dituzu. Dituzu también la tiro horrekin aurrera eman zuten goiko. Atzeko bi handi bat. Horren dizu eta atzeko. Ikastola tiro horrekin azizan. Guke, nahiko nak ezagutzen da, euskara aurrera dut. Baina gogore bai, Beraz, zu hemen eskolan egoteko bai irakasleak eta baita ere ikasleak eskertza bai zortzizu egula egindako lan handi horri ze. Baldin bat gaudetenak ikasten, gu ere irakasle, gurasoak ere euskarazko eredu baten alde, da aitona amon askok eta Xabierren eta ama askok, bakoitzak bere eredutik, lan handia itzutelako. Zer egin, zerbait. Lan handia itzuten beratzuk ere, gure egunerokoan ere, saiakera pixka bat egitako genuke ez da. Mantentzeko gure euskara bizirik, ez? Eta mantuten ere pixka kalean ere euskara gehiago entzuteko, Zehitzen daizue? Kompromisoren bat hartu beharko dago. Bai, ez da? Zehitzen daizue zuei? Merezigula? Bai, ez da? Azkenean, Manuelek, Xabierrek, denek izako lan nahi esker gaude hemen, eta guk ere nola bai, lan pixkatik asko dugu, ez da? Euskeretan ez da? Eta berbanan, ana bezalako ide asko, ez da? Etorri honera, eta hori, gure altxorra hizkuntza euskera ikasi du, eta gurekin euskaraz hitz egiteko aukera dauka, bai, ze katalanez dingo bargo zien ulertuko, baina Donostia etorri ganean esan du, hemengoekin ulertzeko ze hizkuntza ikasi behar dut. Euskera, eta gure euskera ikasi du, eta zergatik ikasi du. Zergatik ikasi duzu, na? Guztuekin hitz egiteko, komunikatzeko. Bai, eta, bueno, sorpretarako. Hoxe zan, interesgarri egitu zaizuek? Txarro berba. Orain gauden ikastola, nola sortu zen? Amaiak kontatuko digu bere garaian nola zen aldaketa bat ditu egon gozien, bai. Eta kontatuko digu ere nola izan zen gure ikastolako ikasle. Ikusiko dugu ea izan zen ikasle eraikuntza honetan edo beste batean. Baina izan zen ikastolako ikasle. Eta Ana, orain aurkeztuko duzuet gero etorriko da, Ana da, etorri da Urrutitik, beste herri batetik,
Eta etorreranean Donostiara bizitzera, zer ikasi du? Ikasi du Euskal Herrian dagoen altxorrik maitatuenetako bat, zein da? Euskaraz ikasi du. Hori bai, ez dizuet esango nondik datorren, hori zuek asmatuako ez. Hori da, bera etortzen danean ikusiko dezuela nondik datorren. Ordu, eraien ditzen duten bitartean, gu egongo bera alala entzule, bai? Entzule, eta entzule egoteko ezin gara egon izketan amets? Entzuten egoteko ezin gara egon izketan. Eta gotako ditugu ere bai argazki batzuk, eta argazki horietan ere bere dituguia kontatzen dira. Hori izan, garaikateko ez da zer. Bera, gare baten gora gaztezian nahutenen. Eta hori ez, bai? Eta Amaiak ere kontatuko dizkigu atako dira bere garaiko ikasle argazki batzuk, de golpea bere arautartean, ez dakit. Eta gero bai eskertuko nioke, Malen eta Mari Carmeni ere bai, parte hartzea zetik. Malen eta Mari Carmenen urte asko dara matzate ikastolan, orduan historia asko da gizik ere bai. Orduan, jarriko dugu horretara, emango dugu askoa, leheneko ditzuko Maite, dalako adinez zaharrena, eta orduan historia zaharrena kontatuko dizkigu. Bale? Animo. Kaixo, egunon. Pixka bat, gogoratzen naiz, zuek orain ikastola bi urtekin hasi zineten, baina ni txikian izan ginen zuela adinakin, ez dagoen ikastola. Orduan, erdera esan dena. Gau betxen egiten genuen euskeraz, ikastola ginean zan erderaz. Han ez egiten usten erderaz egiten, zan dena erderaz. Ez egiten hitz egiten euskeraz, dena zan erderaz. Aldereñok ere etzakiten euskeraz, eta guk gutxi hitz egiten genuen erderaz. Porque ikastolan o eskolan, nahi zuten ez dela, egiten genuen erderaz, gero etxea jotea, gure gurasoekin eta gure lagunekin egiten genuen euskeraz. Orduan euskera ondo ikasi genuen, baina idazten ez, bakarrikan hitz egiten. Ez ginalako goten ikastolara euskerakoa. Eta pixka bat hori txikitan. Gero ja, nila onditzen jonitzen nian eta eskoldu nintzen nian, uniak eta bitzen, gure oso batzuk errako nian eta pentsatzen genuen, martutenek dira ez zala ikastola. Eta hori hasi ginean pixka bat bilerak eta egiten, eta sortu zen, zuek ez dezute ezagutu trena paradan gora jotzeakoan erizazar bat, ez dezute ezagutu. Eta han onduan zeon txabola bat bezala egin izan dira, eta han sortu zen Martuteneko ikastola. Eta bi urteko momentu hartan, bi urteko umeak joten ziren ikastola. Eta hor ziren, hasi zen Martutene, Loiola eta Astigarraga. Hirurak elkartu ginen, baina Martutenen hasi zen, gero Astigarragan Andereño Maria, berak ere asizun Ergobin ikastola. Martutenen, Agurtzan ere Ergobin bai. Baina Mariak legalizatu egin zuen, ez da? Bere izan zen titulua, Agurtzanek ere titulua zuen. Maria zaukan, nik ez dut merkatu amerikan zuko beto jakingo ez dut. Maria zaukan eskola bat Ergobin, eta izena zuna zukoa. Horretan tortilako. Eta Martutenen hasi zen, biren josteliolan etxiki. Maria ja lura dago, baina urte asko ditu. Egin egin zuen lan, horretan urte asko Eta ez pentsa oarain ezela etortzen dirala gazketak eta egitea, Guan ziginan nian, azizia nian ikastola, bujuten ginen garbitzea belak, Gurasoak. Ez horrako dirua ordaintzeko, eta ordu gurasoak juten ginen garbitzea, azpiarren zarrenda bat egin genuen, eta azpiar tokatzen zaiona juten zen garbitzea. Eta Maite, pintatu hartzanean, da gero, artiak konpondu hartzanean, da hola? Beti izaten zen gurason bat,
bea voluntario, esaten zuen, nik hau egingo dut, edo nik hau egingo dut, eta orduan artean sortu zen ikastola. Eta bazen dituzten maiak eta aurkiak eta dela? Pues, a ver, esan dizuten bezala, erizan onduan sakristioa zen, eta antzauden, ez? Ez, nire garaian, horrean egiten zen mai bat izan. Bueno, hori da. Horren onduan, txabola bat dago. Eta orduan zion apaisa txakila baka, berak ere sartizan hor, eta berak baimena emantzun sakristian esteko ikastola. Eta horra zero, horreak minan. Oida, lehenengo urte batzutan bai. Hau da ere bai. Hau da izpasa ez hori. Hau da ere bai, ez da. Bai, hori da. Ni horrego nintzen urte batzutan ere bai. Eta gero horreta ikusten nintzen beste ikuntza bat horren onduan, auditu nintzen, ez? Hori ikastola faltaz. Atzo, Manuele, konbidatu zigun, Xabier Garmendiak esan zigun, hori behindik hor daula eta merezila dago. Eta ikusten dagoen toki bat gero familia nintzen, hasieran nintzen familia egiten. Jangela eskola, zortean baina nintzen. Ez beste lokal bat nintzen hasieran, ez? Garajean, hori da. Eta frontoian gainean gelak zeuden. Aurrena trinketen, lehenengo jangela osatu genuen trinketen. Eta trinketen egin genuna urtebete edo biurte. Orduan, ikasle guztiak, hasi zenean jangela, aipatu dute. Hasieran ez egon, nola. Autobusa lau aldiz, bueltakun etorri eta eta beste hau ikusi dezogen zela orduan, beraiek etzean hasi ikastetxea hau berria da. Beraiek esan duten lekuan hasi zian, lehenek Elizorren ondoan, bai? Eta gero, unea pasazian, bai? Beraz, bi ere ikuntzaia ezberdinen erdi pasazian gara. Eta Agustinotar, hortikara gero, Agustinotara, hiru ere ikuntzetara pasazian, ez da? Bai. Hori martutene da? Martutene, hori, los campos. Agustinotar. Hirugarren ere ikuntzetara pasazienean, hau zan, bertan zegoen jolas parkea edo. Eta begira, ikusi zazue gu ezela jazten dira, ez da? Eta parkea ere gure antzekoan dira, ez da? Eta hori bizu zinaren jolasion da? Bai, nugatzen naiz, Agustinotan gainean zegoen zelaia handia zegoen, hori bakarrik dikunik niri txikitzaria bintzat Agustinota hori jazen ditzen. Nire daukaten, karo, nire goratzen nahi zena, nire horremena da, zelaia handi bat zegoen, eta gero zati bat joten ginen abixiak handia goratzen ginen zeuden, kobaztulo txiki batzuk bezala, eta handik anintzen ginen jolasten, nire zatoa zena ez. Eta gero goratzen naiz, gelak goian zeuden, goratzen naiz eskalerak ego behar dira. Nire egin geritzen zirten zagoan duran, eskalerak asko zeuden, eta nire ikuntza nahiko zarra zeon, oida, aberoian nire goratzen naiz, eta ez dakitola da, noiz, karo, nire hau komizan monituen bat zari. Eta lurrak, zerten bezala egurrezkoa zan, eta bialtzan garbitzea. Tokia jolasteko babeno, baina ez dena hori ez nola parke bat ola, nire daukat hori mena parke bat ola, ez da txipristak, eta hola, nire guatzen nahiz, hori bakorrik aztelaian, eta zarte ginean kogasulo txiki batzutan zegoela kogasulo, benetazko kogasulo, bueno, guain dekan ere da, baina dena dago belarrez egetan ikusten dut guain dikazen nola modan. Asi zinean garai hartan ikastola sortzen, laso pila da, edo hola, gaur egun izan daiteken bezala ikastola da, edo zen nola hasi bat? Dozena gara guraso. Amabi bat, edo... Eta zein zan ikastola sortzeko helburua edo? Hori izan duzian, oso eta mendik konpartzitarkian sartu ez gara, nire senata, batzuk izan duzian, bilerak egiten zuten, txapelandi, zarra, txapelanda dagoela. Bueno, pues ikusten genuen, erderasko eskola asko zaudela, baina euskeraz ez, eta garrantzitsua zela euskaraz umeak ikastea. Orduan hasi ziren bilerak eta osak egiten, porque debekatu bat zegoen ikastola izatea.
eta gure sorako behar dena. Baina azkenean, lortu zen, eta horre atera zen, eta pixkanaka, ikastola sortu zen. Eta zenbiak uste konbenu dagoela. Gutikin bai. Guntu gortu ginen. Kontentu harra goteko moduko. Bai. Gene harra da. Bai. Kosta zen, ateratzea aurrea, baina gero konbenu. Barkatu esan behar duen, horrela ateratzeko ikastola, hemen festetan eta hola, ikastolak taberna jartzen zuen. Diru hoi ikastolarako. Motocross eta gauza asko ditziran, gurasoak asko. Bai, atzo Felixi botazun ere bai, motocrossan nolatzea da, dirua ateratzeko, eta Xabier etxatzen ni botazun ez goatzen maiz, goatzen naiz, nola antolatzen ziren zapila bat dirua lortzeko, zer dirubiketza hon, ez? Orduan, taberna lortu izan dian hemen barrioko festetan eta zetira parte hartu zuen, baina gurasoak, Gaba oso igual, entzat dirikian. Baina jartzen zian txandak, eta bakutza bazakin xorduta behar zuen, eta hola dirua. eta argazki begiratuta maile, uoldiak zer bi, aspaldiko puntuak zutenen? Ni jarri baino lehenago. Atzo ikuste genuen da esaten genuen, guk gaur ezaltze dugu, ez da? Ez? Ezaltzen dituen lehenkurtean ikusi. Ekoin dela urte. Zugarria bat, jarria zula bere okitikan da, uste, ez da gizatzen nahi zuen. Baina handia bat. Gasolinderian, azakaldean. Entzuten etxetik pasatzen zen, lanbian? Bai, Likete eta bena, zakako puko eta... Atzo, Manuelek esatezu, hemen, agoia oso berezia da, ez da? Arek esan zuen, hor, baserritarrak eta jartzen zituztela, bai xixu handi, bereien barazkiak sartzita, berezia da, batetik bestea. Olako, goi berezik izatezia da. Donostira sartzea. Gasolinderian dagoen kalean, ez da dut kanbiar kalean. Hortik aportatzen dut dago kanbia. Hau martuten eda? Atzo zalantza zeon, Manuelek esatezun hori ezatzen Donostia, ja. Jartzen du, Hogeita bat azala esaten zuen, nire etortzen zan man, bai? Hau, lehen esan duen bezala ez? Nun hasizian, Elizoren ondoan, gero pasazian horrez, da? Eta gero, parkea zegoen lekura, ez? Eta handika honean. Ikastolaren deia. Idatzi hori zuten, bilera batera deitzeko, eta... Begira. Eta, Josun ez da? Hasierako irakasle izan. Lehenengo... Oda guzti, oda. Begira, hau da, hirugarren eraikuntzan, beraiek. Pasa, bai, ikusteko, argazki hori. Argazki txiki hori. Eta hau da, ikastolako joia dira. Begira. Ikusteko, bai? Ikastolan entzunako jaialdi bat. Eta begira, jangela, baina atzeko zentratzen duen igual astegarra bai izango zen dugu. Baina, hori bai. Ez da martuteneko... Hori ondia zala. Nik izan dut hau dara, astegarra obra egin horrekin ez da.
zara? Zegoela ez dakizen enterratuta. Baina, ez, hau ez da martuten. Ez, eta hori? Bai, ez dago. Bai. Diela hau ikusten zutena, Elizondoko lehenengo eraikuntzakoa da. Pentsa ez, argazki zarra da, bai? Eta nire esaten du bezala, amai eta aukirik ez da ikusten, ez? Ez. Lurrean egotea behar autobus hori da eta txopera zaleando. Autobus, eta hori da nire dela. Bai, hori bera. Ze txintxaupegia. Hori da, ez da? Bai, orduan ez ginen ateratzen Donostiko Danborrada, bakarketeratzen ginen auzoan. Ez ginen ateratzen Donostiko Danborrada, hori beran duskagoa izan. Eta bakarrik egin duen desfilea ikastolan. Eta ikustera itxotalak ingaur ikusteratzen bezalatzen, bakarrik aldaukagu bandana eta kapela gukiten duen eta bandana dira. Eta Leandroren autobusak ere, atzo xeger kontatzen ezan, zan hasieran monja ikastetxe batekin konpartitzen zen. Bai, eskolan. Eta pixkanaka ikastolako ginen guztiela autobusa iaia betetzen eta azkenean propioa bihurtzea. Bai, ez da, bezuentzako. Komentatzen zuen ere autobusen irentzutela. Ikastolara ikastolatik bazkaltzea etxera. Bazkaldu ostean berriro ikastolara. Ikastolatik berriro ibiltzen zela egunean 4 aldiz autobusean. Ez zeukatelako bakara. Eta autobusa juten zen amarara negu. Ez, hori berandu dago, Amarara juten zen. Baina asko zelera. Ez usatu zinean. Begira. Leandrorekin juten izaten da. Ez horren dala horretan bai dute. Atzo ikusten genuen, plastikozko kajak izan baren, bazuzkatela beraiek guztailuak gornetzeko zerri hori. Estuak, ez da? Eta hau? Coca-Cola, beraz, Coca-Cola-sean kolestezian, ez da? Hemen maia bai? Eta zein da irakasle hori? Felicidad. Eta gero berezia frantzesa gazteria zuzea. Hau da, Astearrako homogenetxea. Eta hau ez dut ezagutu irakaslea, baina Malgo omen da, ez? Malgo. Musika bat ez Zer nahian dira horiek? Kalereroa, eta hau?
bazkaltzera, ez genitun estare... Bai, ez genuen aukera estareiteko ikastolaz kanpoko ekintzak, ez genitun ikastolaz kanpoko ekintzak ere, hori ere etzegoen. Eta gero eraikuntza honetareko egiten hasieran konpartitzen genuen beste... Bai, beste eskola batekin, hasieran... Bai. Eta hor zertan ari dira, eskubiko argazkian zertan ari dira. Musika entzuten, grabatzen, zer arituko dira grabatzen hor? Hori zen ari ziren grabatzen. Bitik hori, okeraz gara aritzen, aritz. Batzen ari zena. Eta nola pesatzeko? Zer hori, orain abesten jarriko bagina? Lotutako aukera, egindakoak ikatozen zertzera, jarraitezagun bara honekin aurrera. Eskerrak zeinek ematen zaio. Ezten egunean hori zeinek ematen dio ezkio guztia. Euskarari ez? Egin duenek, ikastola sortu zutenei, eta ikastola sortu zenean zeudek irakasleei. Zer bakarrik, izan zian guraso eta irakasleak ere. Baina, oso... Kontatu eta...
lan eragilean, lortu zara, gauza polita baten. Talde hiri bat zegoen, ez? Bai, oso talde hiri ona zegoen. Nik uste dut bai baino beha. Denak elkarri laguntzen ibiltzen zinaren, eta denen artean aurrera artean nahiak gauzak. Guraso bukera egiten zanean ere guraso asko egiten ziren bukera. Oso mazik esan ditzen, oso polita. Masa, eta maia, ikasken zela, ikaskola sortzen, margotzen, garbitzen, egote horrek ere, nola... Ba, nik uste dut, gu ez ginela oso konstiente txikia ginean, ez? Eta gero, kulturatu ginean ikusten dut denbora pasadanean, ez? Bai ginela oso talde, ez ginean talde txikia ginean, orain taldeak ere zio oso, baina urban ere ez ginean. Gela bakoitzeko igual gehiago den dut, baina ez ginean, eta nik uste dut oso harreman ona lortu behar gure artean. Oanik elkartzen gira bebeika elkartu izan gara. Ni orain dara gutxi marteko feitak egin gafari bat, orduko leheno sortzigarren maila esan, oain izango litzake DBH-i edo horrelako zerbait elkartu beha orain dara gutxi berriro, eta ikusi dugu, bakoitzan bizitzan nola joan da. Eta nik usten dut garrantzitsuna da ikustea, euskera zirezio dugula urte guztia hauetan, eta maila hartu dugula gero bizitzan egiteko bakoitzak nahi izan duna edo ahal izan duna, beti ez da, baina euskaraz ikasita, dena euskaraz ikasita oinarri ahal izan dugula, gero edo zentukitara joateko, eta gero elderazik behar izan bali badugu, gai izan gehala aurrera ateratzeko gure lana, eta euskaraz egin, eta euskara ni gaur egun erabiltzen eta asko nire lanean ere. Eta zelan da? Ni medikoa naiz eta nik lanean asko erabiltzen euskara. Ez denekin, denak ezak euskara, baina asko eta jendea baina askotan eskatzen dizko euskaraz egitea. Segun, laketan edo den hori egiten duzuna, baina ez dina gona zian lanean, batzuk eskatzen dizute euskaraz egiteko. Orduan ikusten dut ere, garrantzia daukara euskarak berez tresna polita da eta ikasten badazute eta hau erabiltzen badazute baliodura gauza askotarako. Ez bakarrik ikasteko ikastola. Gero kalean ere eta jendearen egiteko baliodura. Nada bakarrika hemen ikasuna eztelako euskaraz, ez? Gero baliodu. Eta nire lanen adibidez asko erabiltzen. Eskatzen dira. Euskara baliodu gaztaman, baliodu kaldean lagun ikitzeko, baliodu lana egun ematen laneko ez dute ez dara? Ez? Saiatuko goia. Pues Jose asko pasaba dezu orduan. Saiatzearekin bakarrik Jose asko pasako dezu. Eta gainean ere beharko dezute euskera. Eta gustatzen bat zaizue, ez da behar bat bezala ikusen, eta lagun izan gauza bat bezala. Batzutan negoan ikustea zaila da, baina igual gure sartu zuten ikastolan eta momentu hortan ere ikastolan egotea ez da nenen arrunta, ez? Guain arruntago da denak euskaraz egitea eskola. Ni eskolan egonean, dinanokan familian ingurua lehenkusuak ez zutela euskaraz ikasten, eta denentzako zenen arrunta dena euskaraz egitea. Eta ikastola dena euskaraz egiten zute ez zainen arrunta, ez? Eta hemen inguruko jendea ere bai, kanpotik ez bateteko jendea, dena euskaraz egiten zute, bai, dena euskaraz egiten dugu, eta bai, kostiente gina da batzutan ez zela hain arrunta, ez? Oan arruntagoa da, dena euskaraz egiten da, baina orduan ez zanen arrunta. Eta nik usten dut, oain begiratuta, netzako arrakasta dela, arrakastatxoak beraientzako ikustea nola bilakatu da, ez? Duk testigu hartu dut lagunla bai, ezta? Eta testigua ere zuen gana pasatu da. Eta orain zuek ere aukera handia daukazuela, testigu hori, hau da, gure altxorraren euskera, Maitek eta sortu zuten ikastola, beraiek ikastolan euskeraz hasi ziren ikasten, eta hasieran oso material gutxikin eta horrela. Eta orduan, denbora guzti horretan, egon da jende asko balioak sortzen, jokoak euskera sortzen, abestiak sortzen, musikan ere abestuak izateko euskeraz. Orduan, jarraitzen baldin badugu gure garnaino, ez? Ikastola, zuek, orain, aukera dukazu ere bai. Maitek eta hasitako bideo horretan lagundu eta euskerari bere bidea emateko, ez da? Eta zer egin beharreko zute bat? Oso, no? Euskera zintzegin? Eta horra, hain ere bada hemen dana, eta anak bere herrian beste hizkuntza bat hitz egiten da, baina erabakizun Donostiara etortzea izatzera. Eta Donostiara etorri zanean, konturatu zen, bazegoela
hizkuntza bat, ez? Eta hizkuntza hori beharrezkoa zula hemengoekin hitz egin ahal izateko eta komunikatzeko eta herri hau ere nolabait ulertzeko, ez? Eta bera kontatuko dugu, baina asmatu behar ez dute, nondik den? Hola duzue? Doncs jo em dic Anna i no vaig néixer aquí, vaig néixer a Catalunya, però parlo euskera, també. Tu diràs que... Zinela hemen jaio, Hori da. zinela Katalunia, baina ere euskera. Hori da. Eta hau da, tantos años de que... Hori da. Bai. Eta hori, bueno, herri txiki batean jaio nintzen, baina gero nintzen Barcelonara ikastera, unibertsitatean, eta hor ezagutu nuen mutil bat euskaldun. Eta orduan oso interesgarri iruditzen zitzaidan hizkuntza eta kultura. Eta hasi nintzen ikasten euskara, baina Bartzelonan. Eta 5 urte egon nintzen ikasten, ze oso zaila da euskara ikastea, niretzat. Eta bueno, eta gero ja etorri ginen bizitzera, eta oso ondo nago eta gozik. Bai, ez dut baina Ana batasuna bat, bai, usteko gelan, eta ditzen da Ibai. Bai, gauden hasi da ikastola. Bere kantu. Zer? Nerea. Bai! Ze ondo! Eta Ibai ere, euskera zaira, makiten den gurekin euskera ikasten dira, ezta? Bai. Ibai, hitz egiten ditu 3 hizkuntza, orain arte. Katalana, euskera eta erdera. Eta oso polita da hizkuntza asko egitea. Eta ez bakarrik polita. Esaten dute, bat eta hizkuntza gehiago jakin, burua agindu egiten dela. Eta dela. Eta hemen buru asko agindu behar ditugu. Ikasiarko dugu gehiago, Inglesa ere ikasiko dute. Bai. Hemen zizan. Ez dakar oraindik ega, baina atea behar dut, bai. Oraindik ez dakar. Dauzkazu baterak, esateko pentsatuak edo... Norbait ez zerbait esan oso ondo pasatzen genuen. Primera, igual ez genitun zuten ordenagailu, telebistak ere, ez zeuden etxe guztietan. Etxe bakarretan egoten ziren eta han bali mazen telebistak ez zeuden arautzen guztia. Hori, bali mazen hori. Ez zeuden ordenagailurik, ez zeuden makinitarik, beste gauza askotara jolazten ginen, Adibidez atzo, eta ampliak eta anak eta zuek guk ere bai, irakasle gehienak ere bai, gure garaian estraskolarrak ez zeuden, ez? Nire garaian ez zeuden. Eta guk denbora asko pasatzen kalian jolasten. Asko. Eskutakulara, harrapaketara, intxera, goma, liga, txino, Etxe guztietako adiak Beira zer gauza importantea, Begira esaten duen baitek. etxe guztietako adiak limitatzen ziren. Ematen zuen manile eta barra sortzen ziren. Ez baino zela timbria jo, portero automatiko, eta hori lagu batzuk badiokoak, eta bizten ginen imantetan, ez dakit esaten zuten. Bat, jasezean horren gudian, eta tapatu egiten duen mantakari.
Eta bestiak, asmatu egin behar zuten zein zion mantan barruak. Eta hori barrioko jende asko etortzen zen, lagun asko, eta jolazten biltzen ginen, negun partian batez ere, etxean barruak. Txorro-morro, jolazten zuten zuen txorro-morro? Bai, jolazten genuen hemen, jolazten genuen jolazten genuen, Guain dara kalian egiten zen, kalian egiten zen jolazten lehenengo jolazak makinetak eta aldatu da. Beste galderaren bat? Ametxo, zuzabetzak gogo zerbait esateko. Bai, egia da? Ez da esan nahi? Ez. Ona, osatzen bazea esan nahi. Norbait edaka? Beste galderan bai? Beste gora jakiminik edo daukazuen? Jakin nahi ez zute zerbaitola... Zer da txorro-morro? Esplikatuko dizuet zer da txorro-morro. Bat jartzen da ama bezala. Bat jartzen zen horrela. Hemen horrela esegitza, bai? Eta gero, etorri, baina lehen, etorri nire gana. Beste bat etortzen zen, da jartzen zen, etxi. Horrela. Etorri, iripianka. Ez baino ez. Bere postura berdinean, burua sartu horrela eta heldu hanketatik. Sartu burua. Sartu burua. Hori, horrela. Eta gero jartzen zen beste bat. Bi talde egiten ziren. Talde bat jartzen zen horrela, eta beste taldeak, hartu batzuk karrerilla, korrika egin, heldu horrela, salto egin, eta aber zein iristen zen urrutiago. Eta talde osoa sartu behar zuen besteen gainean. Eta ezin erortzen baziren, agago. Edo, pisuaren gatikan, jazta txatxa. Pisuaren gatikan bera egiten bazute, agago. Eitzun balio, hankalekin horrela eltzea. Mira, bintzat, Erina ere Mina Eta, bueno, esan pixka asko esan arrazale. Baina nik ondo pasatzen. Eta gero gauza gara egizuna kontatu. Hola, gauza kurioso bestela, hemen ginen dialekuntza honetan, benun klase bat zara sukaldaritza. Eta egiten genituen gauzak, posterak, eta sukaldaritzako klase izaten genuen, eta irakasle bestela, etortzen zian gurasoa. Eta guraso behar gotzen irakasle bestela, eta gero Ibarra emazteare bai ondan sukaldaritzako irakasle bestela. A ver, esan eman du dugu txan jarrain? A ver. Olentzero zorrek hartzen zuen? Olentzero? Postalioak, batzutan, ez horrengo hori esan zena, makinikak eta nire inoiz izan makinikarik. Pampiña, jolasa bai. Liburuak ere. Arropa ere bai. Neri barruko arropa ekartzen ziren. Pijamak edo... Eta... Amets? Galdera? Sana zain. Entzuteko prest gaude. Gota laso. Zure amak itazun txorro-morro gordasa? Bai, gure garaikoa da, nik egiten du. Bai, eta ama ere, adinez egin bara. Gaudo gasatzen amatxo? Bai, ez da. Norbait ere, Esatu pilotan ere egitzen ginen guaz. Baina asko zere gutxiago, asko zere gutxiago. Eta denda, garai hartan, herri edo hiri askotara juten zinean, Zara, Berska, hola, denak berdinak zian denda, edo
denda bazien gura pixkat, bakoitzak bazekan bere... Nero irudimena da denda txikiak zira da. Zira denda txikiak, ez zira nola denda handiak. Zira denda txikiak eta askotan ezagutzen zituz, jasinen ezagunazia, zira txikiak zira eta jotzen jemek baino gehiagotan, ez? Eta hemen zeuden dendak ez zeuden Bilbon eta Bilbon zeudenak hemen ez zeuden, eta ez orain bezala, ontritzara, berak zeuden bezala, kate hau bideak ez zeuden ez zeuden. Beste bat eran bat? Etxeko kare oso modernoak zuen. Oso modernoak. Etxeko zer gaten zu? Etxeko kare, ez behitu mitxikia nintzenean, horko etxe horiek, badakizte horreko ditzen dagoen, etxe guztiek ez zeuden. Hortik garen behitzen zuten paseoare erbillo ibai ondotikan, gubizerean tokila, etxe guztiek ez zeuden medinazioan baratzak, hemen zeuden baratzak. Askoz ere etxe guztiak zeuden. Hau baino gehiago. Hori baino gehiago, baina baratz asko zeuden, gero zuten baserriak, eta bertan hau zuen zen etxeak, zera kartzen zen batxoiek, eta bizkatzen dagoen etxeak, eta baina beste guztia askoz ere berriago da. Baratzak zeuden. Gure garaian dauden etxe asko ez zeuden, eta baratza zeuden asko gehiago. Hau baino gehiago zeuden edifikatua, erekia, baina... Beste bat eren bat hor, gabezintzen, ota. Ti batzutan baitxaran nintzen, baina baitxaran. Futbolera baita. Eta zuen garaian futboleak esatzen. Baina ezaguna zaztukola zuen garaian? Ezaguna bai, baina... Ez zegoen zarretasun handirik ez. Ezan orain bezala. Orain da una lokala, eta nik jatzen nik ere jolatu ez futbolean, baina netzan, ez zegoen eta hori batezula kirol bakarra futbola dara, telebizkadana, futbolez eta etzan horrela, beste kirol asko zeuden eta beste gauz asko egiten ditu. Neskak bai, baina mutilak ezin beste. Mutilen ez da. Airea sartzen neskak ez zuten futbolean jolasten. Baina mutilak bai. Nire zeba bai. Ez dira esateke nire garaia, zuek asko zen gazteago esaten, baina mutil guztiak futbolea jolasten zuten. Eta ezberdina zen. Orduan gehiago zegoen, neske jolasak eta mutilek A ver, galdera de xente, jakin pila bat sortu da barbatian. A ver, altxatu zuen galdera egin zutenak, emango dizu gukide galdera horiek eta ja gatutzat emango dut zer. Galdera hemen gertuan nutiko dugu, ezta? Eta zerrazoita bale, a ver, zu galdera egin dezu, orduntzuko zaitu pixkat atzeako, Saskibaloian Saskibaloian guratzen duten? Bai, zure pixka denetik egiten genuen, saskibaloian ere, ez zegoen nola, ez denunez eskolarri, jolazteko duen pixka denetara, ez dinik nola partiduak, ni ikasle dinetik gero mutilean egiten ditu, baina eskola mailan entzun partiduak eta hori entzegoen, jolazte genuen pixka denetara. Zuek nahi? Saskibaloian da, nahi deketan egin. A ber, zu? Nire ama, nola zegoela baiaren gelan, esaten zian, gela bakoitzean dena pagatzen zutela baloi bat. Eramaten genuen den artean badaia? Posible da, nire ez guatzen, eguazun emagotzen badala izango da, gela bakoitzen den Eta zaiten duten, zesaten dizuiten Bai. Bai, erosteko denen artean. Bai, posible da, badera modu horreia den artean. Bai, izango da. Laikuntzak egiten dituzte. Ez, guk ez genuen gara inbesteko materiala dutesnak eta gauzak egiteko, ni behintzen ez dauka gauzak ez genuen. Dereita ere zure erlatzeko. Dereita ere bai zure erlatzeko. Baita zureta, bai. Amaia Bai urte gutxiago dira. Nire gelan zuen, iaute laita, una xen ama, ametxen ama ere, nire gelan zeon. A ver, no lo he hecho, ¿sabes? Nire ama? Zure ama ez. De una manera pero somos. Oye, nire gelan oie, guai, la conferencia.
izan, galera? Oan, egin da sortziren uste dela estaldea, baina lagun, azkenero sortziren izan. Entzuna dezute, horratzekoak? Baldak izue zenbat biztanle bizitiak gaur egun hartuten kultura dela? Mila sortziren, baitek esan du, garai hartan gutxiago. Bai, maztero sortziren esan. Gau baserri eta Baserri! Gien batzu, ziragana, dakoa da, baina horregia da. Baina, oso duguria da, nire ezautzen hartuten gehiagik, baina hartuten sartzen ezen bakutzean ikusten oso ere ikuntza dotorean. Bai, arazia. Garai batean, azteko Otortzen zen, endara pasatzea, galderaren erantzuna entzuteko. Baina, klaro, galdera egin eta denak izketan hartzen bakate, nork entzuten du erantzuna? Inork ez du entzuten erantzuna. Orduan, presaudete entzuteko? Galderaren erantzuna entzuteko? Bale. Patinak zeuden era hortan? Garai hortan patinak zeuden? Bale. Baizetik egitu patinak? Bai, patinak. Baina, luzatu egiten ziren, eta lotzezkian tira batzuk inolako. Ez zituzten irakurri? Ez, laburpi. Gomazkoak edo, Nikola? Ez. Eta metalezkoak edo. De rodamientos. Bai, eta lotzezkian ikusten Nikola kanbotik. Eta balio zuten betirako, zekuten zan luzatzen, zuten oina luzatu bezala. Ez gaur egun bezalakoak batak direla, eta orduan, karo, oina auditzen zaizunean ja ez dizu balio. Bai, Joseba, enada laugarmeak, oza, Irune laugarmeakoa, Irune, etorri, zer. Joseba, zer galdeko nahi dizu? A ver, entzun dezute batera? Ea kotxeak zeuden, maite. Kotxea zeuden, baina ez orain bezala, hauen familia bakoiztien doa da debita egu kotxe. Horban, nigo horretzen naiz, bakiten ego sarreratik kultura lagunak, oinez kundiak gure etxean, eta kultura bilakin, esaten dizuten bezala, hartenen txikia zaren. Bilen bat hemen, eta kotxeak oso zuzen. Bizikletak, oain berriro ibiltzen dira bizikletak, baina bizikletak edo botua. Udaran, Zure garaian, nire garaian. Nire garaian.